Hasiera baten nenekin nondik hasi, egunero zen como hiru kaja eta hau falta da, eta hau falta da, eta hau eskatu nau, eta ez dut aurkitzen, eta hoi nik nere kabuz ikusi izatea kapaza nazela negozio bat eramateko eta gauza asko buruan edukitzeko. Gutixao da nere proiektu pertsonal bat, nun nahi duten pixka bat elikadura osasuntsua sustatu, baita ere medikamentu eta osagarri naturalekin, tabernetan lan egiten nun eta gustatzen zait, baina bizitza guztirako ez. Eta okurritu zian Oiartzunen falta zela, ze leheno bazeon, eta bueno, zeo ze badakit mundu hontaz, eta esan oma, pues hor ikusten naz. Ba, pues, plazo luze baten. Hor ikusten naz, herrian parte izaten, jendia ezagutzia, bueno, ba, ze erokeria, mundu guztiak esaten dit, ze erokeria. Eta gero bueltak eta bueltak, eta esan nun, jo, pues, ba, ikusten nun biablia zela. Kriston poza. Nik irakiera egunean gaina egin nun pixkat, osea, ekarri nun kanpoan DJ bat, lagun bat, eta jarri genuen pixkat janaria eta hola, ez, pixkat a lo pintxopote. Eta jendeak ikustia ongi hartzen zula eta animo horiek ematen dizkizutela eta energia ona bezala, pues, subidoia, osea, inaugurazioa eta gertu esan zu, a ber norbait etortzen den. Esan zu, igual ez da inor etortzen. Eta beldur hoi, ba, a ber, azkenian da, hemen beldurra da dirua. A ber, aterako zun negozio aurrea. Eta komentario baten bat bai jaso dut, a ber, ez hola tal, osea, ez dizute esaten, jo, baino neska izan ta ez, baino ulertzarazten dizutela, jo, pues, nik uste igual kritika baino gehiago izan dela nere kasuan, como, jo, ez, osea, admirazioa, baino, pues, atrebitzea hoi ez, neska, eta zu bakarrikan. Nahiz eta beldurra izan, berdin zait ze beldur, osea, emakume izateagatik edo proiektuan tamainagatik. Zerbait gertatzen zaizu zerbait, esan zu, jo, baina hau egin behar dut, nik hau, uf, eske ez dut ingo, berdin zait, beldurra, o, buf, ze lana, o ze. Bueno, pues, egun bat pasatzen zu pentsatzen, lasai, hartu arnasa, eta eman. Aurrera. Eskerrak, bos, jende askori, baina bueno, apoiatu diaten guztiai, eta bueno, azkenean basia neri hau eman diana, pues nere ama. Nere ama izan da beti mundu honetatik eraman diguna, anaia eta neri, eta pues, hola, bereziki esan behar dut beai, ez? Bestela ez nuen ingo hau, desde luego. Nik esan nun nahi nukela ni ikusten nazela hemen nere melena txuriakin mahai horren atzean lanean. Nahi nuke, gustatuko liake pila bat. Jendeakin ja ezaguna, ja dakizunean gauza gehiago, dakizunean gomendatzen, zer esan, eta jendeakin gustora herrian parte izatea.